Kaixo! Twitch euskalduntzeko bai erabiltzaileek zein streamerrek plataforma ulertzea beharrezkoa da. Prozesu horretan laguntzeko tutorial batzuk prestatu ditugu. Twitch plataforman zuzenekoak nahi dituzu eta ezakizu nondik hasi? Sakatu enter edo bidali mezua eta ikusten dazute hemen goian. Gaur zuen mugikorra webcam moduan erabiltzeko aplikazio bat erakutsiko dizuegu. Oso garrantzitsua da erabiltzen dituzuen teklak ez izatea gero zuzenekoan erabiliak izango direnak. Hauek dira guretzat garrantzitsuenak izango diren aginduak. Bidali diguten gakoa sartu beharko dugu aurreko tokitxoan. Kanala nola sortu eta kanaleko informazioa nola aldatu. Eszenak gure zuzenekoetan aurkituko ditugun eszenatoki ezberdinak dira. Oain ez dakazute webkama ez erabiltzeko aitzakirik, Zalantzarik edo arazorik baduzue, jarri harremanetan gurekin eta tutorial gehiago sortuko ditugu. Goazen elkarrekin Twitch eta sarea euskalduntzea.